Ba, ikusi, hildako langilea kamioilaria zen, 49 urte zituen eta laister jubilatzeko zegoen autonomoa zen. Gaur goizean bere kamioiarekin ona etorri da aretako ajedrez plazara, Getxoko jaialdirako karparen egiturak ekartzera ikusten dozuen kamioi gorri honetan. Goizeko 11 kaldera deskargatzen ari ziren fenguik batekin, orga jasotzaile batekin. Makina kargatuta zegoenean, bapatean, nahigabe baten, mugimendu okerren bat egin du makinak eta karga erori egin zaio gainean langile honi, momentu horretan zegoen kamioi eta fenguikaren artean. Ajedrez plaza uaretako erdian dago eta hemen beti jende asko ibiltzen da gaur goizean ere bai, horregatik istripua gertatu den momentuan auzokide batzuk eta udaltzain batzuk fenguikaren jasotzailearen atzeko partean jarri dira kontrapesoa egin nahian, baina alperrik izan da eta langilea bertan behera gelditu da, bertan hil eginda. Orain ertzaintza ikerketa egiten ari da. Fenguika gidatzen zuen gizona lur jota dago, alkoholemia testa ere egin dute, egin diote berari, eta esan digutenez, segur asko datozen orduetan ja jarriko dute karpa hori. Esan bezala, langile hau, kamioilare hau, Andorran bizizan 49 urte zituen autonomoa zan. Ez goaz, xetasun gehiago ematera esan digutelako bere familioak oraindik ez dakielako zenbaterainoko larria izan den goizeko istripu hau. Bai esan dezakegu, momentuz orain arte Euskadin aurten behintzat 16 langile hil direla lanean ari zirenean.